Grabatzen ari garen unean goizeko ordu batetatik 2 minutu igaro diren honetan, Lasok eta Iztuetak Larrazabal eta Albisuren aurka Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko ligaiskako hirugarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favorito ziren Laso eta Iztueta eta garaipena erdietsi dute 22 eta 5 xeatu baitituzte Larrazabal eta Albisu. Gogoratuko dugu, batetik, Lasok eta Iztuetak lehengoan garaipena erdietsi zutela Bilboko Bizkaia pilotalekuan Jaka eta Imazen aurka 22 eta 19 emaitzarekin, Peña eta Albisu bikote titularrak berriz, ostiralean jaiegunez ezetasunagatik Tolosako Beotibarren bertan behera geratu zen norgehiagoka astelenean jokatu zuten, Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka, eta bertan 22 eta 21 galdu zuten. Partida hasieratik dominatu dute gorriek, baina ez dominatu, baizik eta urdinek asko ikeragarri galdu dute. Lehen da biziko 8 tantoetan, Jonander Albisu oso deseroso ikusi dugu, atzeko kuadroetan Iztuetak erabateko nagusitasuna erakutsi du, eta Albisuk agindu ezinik ibiltzeaz gain, atzean oso berme gutxirekin ikusi dugu askotan, ikusten dizkiogu zoritxarrez azken bolada honetan Jonander Albisuri alako partidak ez, atzelari jotzailea da, baliabide handikoa, baina tarteka misterio handirik ez duten pilotak eta bere kategoriako atzelari batek eraman beharko lituzkenak galdu egiten ditu. Horrez gain, gero 3 tantu egin dituzte, Larrazabalek eta Albisuk horrapur bat asentatu da, Ataundarra Larrazabal oso galduta ikusi dugu gaurkoan, ez dio bat ere lagundu Jonander Albisuri, pilota txarrasko kentzekoak zirenak behar bada ez dizkio kendu, eta alde horretatik oso deseroso ikusi dugu Amurrioarra, eta ezinean ella da etsipen aurpegiak partida hasieratik zuen, eta pilotariak aurpegi hori duenean oso zaila izaten da horri buelta ematea. Horren ondorioz, lehen da bizikoeten aldira 12 eta 3ko emaitzarekin iritsi dira. Eta hemen ere, Unai Laso azpimarratu behar da. Lauterdiko finala irabazi zuenetik konfiantzaz gainezka dago Bizkarreta Gerendi egingo aurrelaria, sotamanoz batez ere ikusi dugu ikeragarri gozatzen, eta horri gehitu egin behar zaio Martxel Iztuetak txapelketari eman dion hasiera ikusgarria, benetan sekulako hasiera eman dio Tolosarrak. Gaurkoan ere ikusi dugu lehendabiziko pilotakadatik oso erne, ezker eskuin pilota ongi mugitzen, Larrazabalek tanto batean pare bat pilota sartu dizkio erreboteko zuloan, eta hala ere eraman egin ditu benetan gaitzeko partida. Oso partida borobila jokatu du Martxel Iztuetak. Eta bigarren zatian ere antzekoak izan dira kontuak. Bigarren zatian gainera esango nuke, urdinak geroz eta gehiago etxitzeaz gain, Unai Laso bere maila igo egin duela. Tantoak amaitzen hasi da, Ormabikoaren bitartez ere tantoak egin ditu, sotamanoz gozatzen jarraitu du, Albisuk dominatzen zuenean Iztuetari pilota txarrak kendu dizkio, eta Lasok ere partida biribila egin du. Horreia da, partida hasiera horretan, hasieran ez, baina urdinen lehenengo tantoetan apur bat berak ere lagundu duela, hor pare bat pilota galdu baititu, baina gerora pilota oso ongi mugitu du, Larrazabalera bat mugitu behar zuen bezala mugitu du, badakigu alboetarako posturetan, eta Amurrioarrari oraindik ere asko kostatzen zaiola, ez da jartzen, askotan punpairez jartzen da, eta horrekin ezin du minik egin, eta oso ongi ofizio handiz jokatu dio Unai Lasok. Eta 18 eta 5 iritsi dira bigarren etenaldira, eta azken zatian ere 22 eta 5 amaitu da norgehiagoka, ez dute maila jaitsi, eta Larrazabalek eta Albisuk ez dute beste tanturik egitea lortu. Egia esan, gaur Martxel Iztueta izan da partidako izarra, astzeko kuadro horietan, laugarren kuadroan hartzen zuenean astindu egin du pilota, gainera astindu bakarrik ez, ezker horman sartu ere, eta horrek badakigu zenbat balio duen, eta horrez gaindatu da. Ez du pilotakada bakar bat ere galdu. Nork esan behar zion orain 2 urte eta hilabete eskas Tolosako Beotibarren jokatu zuen partida horretan, hain zuzen ere orduan ere Unai Lasorekin zen Martxel Iztueta, bada hor sekulako egurra jaso zuten, deklarazioetan, adierazpenetan bere buruarekin oso kritiko agertu zen Martxel, eta nork esan behar zion gaur Amorebi eta Etxanon
halako erakustaldia emango zuenik binakako txapelketa nagusiko norgehiagokan, eta Laso eta biak 3-3 irabazita egongo zirela sailkapenaren buruan, inor gutxik, egia esan, baina lanaren poderioz lortu du, oraindik ere oso atzelari gaztea da, proiekzio handikoa, eta bagenekien atzelari handi baten aurrean geundela, baina gaurkoan hori berretsi egin du. Hauxe beraz esan beharrekoa, aurrengoan gehiago izango zuen, bitartean izan agur.